Zer nolako jakintza dozue karbono aztarna murrizteko teknologien inguruan? Nazio Batuen Erakundeak proposatutako garapen jasangarrirako 17 helburuaren 11. helburuan oinarrituz, hainbat baliabide eskaintzen ditu arazo honi aurre egiteko. Bideo honetan, problemari konponbide bat bilatu nahian 3 baliabide aurkeztuko dizkizuegu. Erakutsiko dugun lehenengo baliabidea ekosia da. Google bezala bilaketa motor bat da, baina bere bilaketei buruzko iragarkiei esker, munduan zehar zuhaitzak landatzeko helburua dute. Irabazi hauekin, gehien behar duten eremuetan zuhaitzak landatzen dute. Lehen esan bezala, adibidez Perun, Ugandan, Nikaraguan, Brasilen eta beste hainbat herrialdetan. Baltzen egiten Amazon edo beste plataforma digital batzuen bidez erosketak egitean kutsadura sortzen zenuela. Greenly aplikazioak hori ekiditzen lagunduko dizugu. Aplikazio honek interneten bidez txartelarekin ordainduko erosketan eragina erregistratzen du. Eta erosketekin zerikusirik duten emisioak gutxitzen dituzunean, aplikazioak diru kantitate txiki bat itzuliko dizu. Segurazki ChatGPT ezagutuko duzu. Baina baltzen ekizun karbono dioksidoa murrizten duen adibine artifizialeko lan tresna bat sortu dutela. Kode exekutatzeko baliabide informatiko sorturiko karbono dioksidoa kantitatea neurtzeko kapasa den software bat da. Garatzailei lan optimizatzeko aukera emanez. Bestalde, karbono aztarna txikiagoa duten energia iturriak erabiltzen dituzten eskualdetan hodeiko azpiegiturak aukeratuz, emisioak nola murriztu aholkatzen die. Beraz, ikusitako tresnak aztertu ondoren, animatzen alzara aipatutako aplikazioen bat erabiltzera, edota garatzera, zure esku dago karbono aztarna murriztea.